Eta dut ja audio sartu, eta beraiek volumena, jetxin dut intensitate. Ahora, sí, va, bat, bi. Lagun, begira mendi magalera, ikusten alduzu agin zaharraren distira. Zuaitz sakratutzat zeukaten aintzinako euskaldunek. Haren itzalak, enbor orbainduak, sustrai sakonek akaso. Zutik da mende luzez gogor bezain gozo. Gure herri zaharraren historiaren lekuko. Begira jozu agin zaharrari. Sustraiak lurrean ditu, tinko. Gure lurraldearen erroak dira, Gipuzkoarron erroak. Aralarren hasi eta altzon barrena itsasalderaino. Komunitate bizi baten sustraiak dira. Armarrian zizelkatuak behinola. Elkarrekin biziren eta bizi nahi duen komunitate baten irudiko. Gipuzkoarron izanaren eta izenaren zaindari betiko. Elkarri eskutik helduta, begira agin zaharrari, eta atzetik etorriko diren zuaitz ardaska berriei. Egunon, Eder Mendoza, Gipuzkoako diputatu nagusi Andrea, Xabier Olano, Altzoko alkate jauna, batzarkideak eta zinegotziak, altzotarrak, lagun guztiei, egunon eta eskerrik asko zuen herria hartzeagatik. Hasi baino lehen, txiko didazu egitea gogoeta labur bat, Jon Esnali buruz ostiralean zendu zen eta 81tik 85 izan zen Gipuzkoako batzar nagusitako mahaiburuak, getariar eta gipuzkoar handia, eta gure doluminak adierazten diogu jakina sendiari eta lagunei goian bego Esnal jauna. Aipua zioen moduan Gipuzkoatik Gipuzkoara 1000 urte. Oro ez da urre esan zuen batek, egia da, Gipuzkoako 1000 urteko historian dena ez da ederra. Baina gauza batzuk bai, badira, eta gure historiatik hartzen eta egunaretzen jakin dugu. 3 agin landatzera goaz, Gipuzkoako armarian ageri den ikurretako bat. Orain 300 urteko foruak dio aginak direla armarriko zuaitzak. Eta 3 dira. Zergatik ez 4 edo agian bakarra. Historialariak diote armarian egoki geratzeko zenbaki bat baino gehiago dela 3ko hori. Gipuzkoa gorputzen ari den garaiko ikurtzat dituzte. 3 agin, Gipuzkoako 3 bailarak irudikatzeko. Bata Segura eta Ordiziako bailara. Bestea Arrasate eta Bergarakua. Eta 3garrena Kostaldea. Batzar nagusiak 3 bailaretan egiten zituzten bilerak, txandaka, horretarako izendatutako herrietan. Herriek borondatez erabaki zuten elkartzea Gipuzkoa eratzeko. Eta erabaki horren sustrai sakonak elkartasuna eta berdintasuna dira. Gizakia ulertzeko zuten hidalgia unibertsala. Gipuzkoaren antolaketara heltzen zen, hain zen balio indartsua berdintasuna.
Batzar Nagusiak izendatutako herrietan egiten zituzte, baiaraz baiara, berdintasun zentzuz. Inor ez bestea baino gehiago. Elkartasun zentzua da denean dakar Gipuzkoak, mendez mende. Aldi zaietan ere, bagenuen zeri heldu Gipuzkoarrek giza duintasunera itzultzeko eta zapalketak gainditzeko, ongi naiz eta itxaropenez. 21. mendean ere asko balio du, berdintasunean elkartasuna erekitzeko kultura propioak izatea, gizarte politika edo adibidez zerga antolaketa bidezko batzuk garatzeko. Bestetik, zuhaitz hauek lurrean landatuko ditugu, ez lurrean bakarrik, euskal lurrean. Ezin dut ahaztu 1000 urteko historia honetan Gipuzkoak herri ikuspegia duela, eta Euskadiko parte bat dela bere borondatez. Aginak medio beste zuhaitz bat atorkit gogora, Gernikako arbola. Gure zuhaitzak askatasunaz hitz egiten digute. Lur honetan aske eta bakean bizitzeko eskubidea dugun jendeaz. Bere etorkizuna erabakitzeko eskubidea duen herriaz. Ez isolatuta bizitzeko eta ez elkarren aurka, bakean eta elkarri irekita baizik, estatuan naiz Europan. Elkar errespetatuz eta gureari uko egin gabe. Adibidez, euskera defendituz, gurea delako, antzinako Gipuzkoarrena zen bezala, eta gure ondorengoei utzi nahi diegulako, gure hizkuntza zahar eta berria, euskara. Eta zuhaitz paraje da hau, altzo inguru hau. Ezin bukatu imazen pagoaz itzerri bat esan gabe, Uraxe bai handia, galanta pago horren berria. Ez ditu 1000 urte, baino bai ia 2 mende, 1836ko arbolak. Irauteko landatua politikaren helburua dena, hain zuzen ere, iraupena. 3 agin gazte hauek ere bizi daitezela luzaro simbolizatzen duten ondasuna gordez. Gipuzkoa, Euskal Herrian errotuta eta mundura zabalik az dadin, elkartuta eta zutik bizi gaitezen Euskadin. Eskerrik asko zuen arretagatik eta jarraian hurrengo hitzak entzungo dugunak izango dira Altzoko alkatearenak. Beraz, Xabier Olano, aurrera pasatu. Eskerrik asko, Xabier. Egun on Eider, diputatu nagusia, Xabier Batzar Nagusietako lehendakaria, batzarkideak, zinegotziak eta herritar guztiak, altzotarrak. Ongi etorria, denoi. Duela 1000 urte, 1025 zehazki, gaur egun altzo gisara ezagutzen dugun herrixka honi lotua ageri da historian lehen aldiz Gipuzkoa edo Ipuzkoa izena. Iruñako Antso hirugarrena erregaren aurrean egindako doantza idatzi batean. Dokumentu horretan, besteak beste, Ipuzkoako Gaila eta Garzia Zenariz bikoteak doantzan emandako Olazabalgo Salvatore monastegia aipatzen da, eta horrez gain, gaur arte iraunduten eta ezaguna zaizkigun Otsabio mendia, hor ezkerrean ikusten dugun altzoko mendirik altuena, Zuaz Nabar baserri multzoa, justu horatzean ikusten dituguna, eta Hartzadun, frontoi ondoko beste baserri bat. Agiri historiko hura idatzi zenetik 1000 urte betetzean, eta 1000 urte betetzen direla ospatzeko, bada ospatzeko moduko arrazoia, zenbait ekimen antolatu ditugu elkarrekin, Gipuzkoako Batzar Nagusiek, Gipuzkoako Foru Aldundiak eta Altzoko udalak, 3 erakundeok, eta gaurkoan, ekimen horien barruan, Gipuzkoako armarrian jasotzen direnak bezalako 3 agin landatuko ditugu, hementxe, Altzo muinuko eta Batzarre muinuko ondoko lur sail honetan. Gaur landatuko ditugun 3 agin hauek esan nahi berezia dute, Gipuzkoako baso eta mendietatik datoz, bat Aiako harritik, bestea Erniotik, eta 3. Aralarretik. 3 Gipuzkoako Batzar Nagusiek Altzoko herriari oparituak izan dira, eta herri ordezkariak izango gara landaketa egingo dugunak bere alaxe. Begirada pixkat zabaldu edo luzatzen badugu, eta Altzomendira erreparatuz gero, bere ala jabetuko gara
aginak ugariak direla gure udalerrian. Altzotik abiatu eta Nafarroako azkaratera doan mendibidearen albotan, hamarnaka, ehunka agin topa genitzake. Neurri guztietakoak, handiak, txikiak, ertainak, han hemen sakabanatuak. Gipuzkoa eta Nafarroaren artean mendez mende izan diren harremanen lekuko dotoreak dira. Artadi, Pagadi eta Aristiekin batera. Gaur hemen Gipuzkoako mendietatik jetxi balira bezala landatuko ditugun aginei ere lekukotza egin dezaten eskatuko diegu. Izan daitezela Nafar eta Gipuzkoarron harreman naturalen lekuko. Goza dezatela hemen bertan altzoko umeak, helduak, adinekoak, denok, euskara naturalki erabiltzen dugunean. Poztu daitezela, bisitariek ere, euskal kultura eta euskara errespetatzen dituztenean. Eta bizi daitezela luzaro, gu baino gehiago. Eskerrik asko. Egunon guztioi, Xabier eta Xabierrek. Dana esan da dute, baina nik komunidadearen inguruan hitz batzuk bota nahi nituzke. Izan ere gaurkoa simbologiaz betetako eguna da, eta aitortzen dut ere igandea izanik, oneri igandetan nire herrian ibiltzea gustatzen zait Hondarrabin, eta beti etxea itzultzen naiz esanez, ze paraje ederretan bizigian ze suerte daukeun. Eta hemen ere gauza bea. Gure lurraldea benetan paraje ederra dalako. Baina simbologia zergatik? Simbologia beraiek aipatu duten bezala, 1000 urte betetzen direlako aurten, lehenengo aldiz Gipuzkoa hitzaren aipua eskuizkru baten agertu zela, edo islatu zela. Eta guk aipu hori baliatu nahi dugu komunidadearen balioak indarrean jartzeko edo balioa emateko eta indartzeko etorkizunera begira ere. Ze duela 1000 urte gutxienez Gipuzkoa bizi izan eta geroztik irauten du. Eta gure balioak elkartasunarena, ekintzailetzarena, elkarri laguntzearena, mundura zabalik egotearena, balio horiek oso importanteak dira gaur egun nun bakoitza askotan berera joten dan. Eta munduan ikusi besterik ez dago nola individualismoa gailentzen ari den eta gurera ere etorri da eta gurean ere arriskua daukagu. Eta hortaz, komunidade balio horiek azpimarratzeko eta sendotzeko baliatu nahi dugu 1000. urteurren hau. Eta simbologia bikoitza ere badu, ze gaurkoan, altzotarrei eskerrak emango dizkiegu, gaurkoan aginak landatuko ditugulako eta gurean, zuhaitzek, arbolek, simbologia berezia dute. Ze dira topagune, komunidade baten topagune. Gernikako arbola da ezagunena, baina hemendik gertuago ere baditugu beste adibide batzuk. Adibidez, Altzagako elizatarian dagoen artea eder horren azpian, nunbait, komunidadea elkartzen zen, han ere erabakiak hartzeko, herriko erabakiak hartzeko. Eta guk gaur aginak landatuko ditugu hemen altzon, eta aginak landatzearekin batera, esan nahi duguna da, gure komunidadea gozatzen jarraitu nahi dugula, eta agin hauek nahi dugula izatea etorkizunean ere topagune. Topagune nun adieraziko dan, hemen Gipuzkoan, Gipuzkoak eta euskerak gainontzeko euskal lurraldeekin batera topagune direla. Eta datozen belaunaldiek agin hauen azpian beren burua ikusten dutenean edo kokatzen dutenean, jakingo dute hemen herri bat dagoela eta herri honek bere balio importante horiei eutsi nahi izan diela iraganean, gaur eta baita etorkizunean ere. Eta horixe da gaur azpimarratu nahi duguna. Topagune izan dadila leku hau, eta gure herriak, gure ohiturek izan dezatela agin hauek bezala, sustrai, enbor, adar eta osto sendoak. Gozatu dezagun gaurko herriaz eta benetan zorionak altzoko herriari eta esker beroa
atzoko alkate eta berekin batea lanean dauden zinegotzi guztiei herriaren alde egiten dezuten lanagatik. Eskerrik asko danoi. Laguntza tekniko bat ematen zuen asko Errepideak egiten ditu eta... Errepidetan nola esaten zaio horri errepidetan? Zulok egiten dienen betelanak egon. Betelanak egiten zeak? Errepidetako betelana. Trabajo duro lo has hecho Bai.